Kaixo, atxaldeon, zemuz, lehenik eta behin gustatuko litzaiguke barkamena eskatzea, arazo tekniko batzuk eduki ditugu eta hoi dela eta 5-8 minutu berandu hasi gea. Honekin batea gustatuko litzaiak ere bai galdetzea ea ondo entzuten zaigun, ondo ikusten zaigun, espero ez dena ondo jutea. Eta aldi beren ere bai, esatea gorka daukeula alderdi teknikon, eo zer gauza ere bai, beha eukiko deula eta beha jungo gehaula zenbait gauza adierazten. Zuek ere bai txate eukiko dezue, ozin zalantza daukezuela, bertan idazten jungo zeate eta hemen gubiok jungo geha zuei erantzuten. Orduan, aurkezten hasiko geha, ezta? Hori da. Pues, atxaldeon guztioi, ongi etorri guraso tailer honetan, kasu honetan DBH-ko guraso bezala, ni eneko naiz, kasu honetan DBH-ko irakaslea, eta azken urteetan egin detena pixkat nire errol aldaudet, eta azkenean DBH-ko irakasle izatetik pixkan pasa naiz formakuntza, aholkularitza egitea DBH-ko irakasle ezberdinekin Inoamat partetik. Eta ni unai naiz, eta ni LH-ko irakaslea naiz, eta gaur egun Inoamaten egiten den lan, formakuntzak ematen ditut, ikastetxe ezberdinetan aholkularitza lan egiten dut, eta pixkanaka urte hauetan ere bai jun naiz murgiltzen DBH-ko proposamenen, eta DBH-ko irakaslekin ere bai egoten naiz egunerokotasunen, enekok esaten zon bezala, formakuntza eta aholkularitza lan hau egiten. Behin aurkezpenak ditugula, hasingo gea ez da eneko. Hori da. Oso ondo, hasteko gustatuko litzaiguke zuei adieraztea asko eskertzen deula hemen eotez, azken finean ikastetxeen iken dutena oso garrantzitsua da, baina ikastetxeen iken dutena familiek zuek egunerokotasunen iken dezuen lanakin eta lotura hau egotea guretzako oso garrantzitsua dela esango genuke. Eta gainea, hori dela eta eskerrak ematea gustatuko litzaiguke, badakigu berandu dela, lanetik atea zeatela, atxaldeko 6ak eta piko dira, eta gainea gu pixka bat berandu hasi gela, oseak alde batetik sentitzen dugu, eta bestetik eskerrik asko hemen egoteatik gurekin. Matematiken inguruan ez dala erresa, atxaldeko 6etan matematika lorreko formakuntza batea sartzea. Baina, egia esan horrek nahi seinale ona iruditzen zait, interesa erakusten du, eta beste gabe. Orduan, hau guztia esan da, egia da unai azkeneko astetan hilabetetan egon gala guraso desentekin harremanetan, inkluso Inoamat erabiltzen duten gurasoekin, baino baita gure lagunekin, ezagunekin eta pixkat jakiteko ere, kasu honetan gurasoek ze behar, ze zalantza izate dituzten, egin dugu ja urre lanketa hori, eta egin duguna da, behin ulertuta ze behar dauden, ze zalantza dauden, horren arabera formakuntza hau edo tailer hau antolau dugu, ez? Orduan, unai, zer dutzen pixkat asaltzen badiegu, zen izangoan garapena, zen izangoan estruktura gaurko tailer honetan. Hoi da, ezarekin hasi aurretik ere esaten diguzuela txata irakurtzen egon geha eta ondo entzuten dela, dena ondo dijola, hortaz, earki, posten geha. Enekok esaten zonakin erlazionatuta, nola egituratu dugu guzti hau zuekin dituzuen galdera hauekin. Hasteko hasiko geha, testu inguru pixka bat jarriko dugu, eta Inoamat zer dan adieraziko dugu, ondoren nolakok dien matematikak egunerokotasunen klasen ikusiko dugu, eta matematika hauetan ikusiko ditugu zenbait adibide hauek lantzen jungo geha, iken jungo geha, eta ikusiko dugu zergatik lantzen ditugun modu honetara, eta azkeneko alderdi bezala ikusiko dugu nola lagundu dezakeun etxen. Azken finean, eneko zure bai DBH-ko irakasle bezala, askotan gurason zalantzaik edo arduraik handina, zer indezaket nik lagundu ahal izateko, eta guztiz ulertzen dugu, ze batzutan iristen die etxea, zenbait etxeko lanakin edo azterketa bat dutela etorkizunen, eta gurasok ezakiten nola lagundu. Eta esan, 2 eta 3 puntuak dira gauzatuk asko irtetzen diana, eta de hecho guraso bilerak eta ditugunean ere askotan etortzen zaizkigu galdezka, azkenean azken urte hauetan hezkuntza pilo bat aldau da, lan egiteko modua pilo bat aldau dira, orduan gure ardura da ere pixkat guraso jongia saltzea, zetan datzan, eo zertan datzan aldaketa horrek gaur egungo ikaskuntza prozesuntan, ez? Baina hemen unai, usten bai jasu, 2 puntu hau eta sartu aurretik, ikusi egu lehengo puntua dela zer dan Inoamat, gustauko litzake pintzela txikitxo bat jartzea, azaltzeko zer dan Inoamat eta zer dan egiten deguna. Hemen, egia da, de hecho, nire lagunekin askotan komentatzea eta galetzeate, joeneko baino, zer da zehazki egiten dezuna, Inoamaten, zer da benetan egiten dezuna, eta azkenean eri beti gustatzen zait simplista izatea, nahiko simpleki azaltza, esateet gala, argitaletxe bat, baino matematiketan espezialista dana, ez? Azkenean oso ituta gaude testu liburuekin lantzea, bai gu ikaslea ginenean, bai gure seme alabekin, eta
betiko argitaletxe tradizional hauetatik pixkat urruntzen gara simplemente matematiketan espezialistak gehalako, baina azkenean edozein argitaletxe bezala materialgintzan egiten duguna. Pues azkenean liburuak, kuadernoak ez, beti erabiltzen ditugun materialak, pues presente egoten dira pues gure egunerokoan. Baina zergaitik esateet, argitaletxe tradizional hauetatik pixkat urruntzen gala, zer da pixkat desberdintzen diguna, ez? Batez ere ditugula bi alor, eta hemen unai izango nuke bigarren alor honetan gu ere nahiko involukrauta gaudela, da formakuntza alor hau. Azkenean egiten duguna da, matematiken didaktikan ikastetxe ezberdinik formakuntzak eskaini. Eta orduan, gaude irakasle ezberdinok ere, proiektu erabiltzen laguntzen ikastetxe ezberdinetan. Zer da gauza bat azken urtetan asko hasi gana egiten? Pues ikastetxe ez gain, kasu honetan, erakunde ezberdinetan, unibertsitatetan, hainbat leku ezberdinetan hasi formakuntzak ematen matematiken didaktikan. Edo familiekin, gaur bezala. Hori da, azkenean sartzen gara hainbat dinamika ezberdinetan, da horietako bat izango da, familiekin egiten ditugun tailerrak eta formakuntzak, matematikei dagokien, ez? Eta horrez gain, dago azken puntu bat niretzat oso garrantzitsua dena, ikerketa alorra. Ze, azken finean bai formakuntza egiten dugun guztia, eta bai baliabideen sorkuntzan egiten dugun guztia, esan nahiko nuke ez dugula guk ez derraz. Azkenean, gustoko litzaidak esatia batean hemen unai eta biok gehala materialen sortzaileak, baina zoritxarrez ez. Azkenean egin dugun bakarra da, matematikako erakunde nagusienek esaten duten hori divulgazio bat egin, ikertu zer dan esate dutena, zein dan matematikak ikasteko modu egokiena, ikusi ze evidentzia, ze ikerketa duten horren inguruan, eta horren arabera baliabideak eta formakuntzak sortu, ezta? Zer da gauza bat positiboa, eta hortan ikusi dugu ere aurrera pauso azkeneko 2 urtetan, ikerkuntza talde hori kanpoko divulgazio egiteaz gain, gaur egun enkargatzen dela baruko divulgazio egiten ikusteko, proiektua zemuz funtzionatzen ari da, nola egokitu genezaken ikastetxe bakoitzeko realitatea eta barreta. Orduan, azkenan pixkat, saiatzen gea material sorkuntzaz gain aurrera pausu bat ematen, matematika ikaskuntza hobetzeko asmoz. Bai? Orduan, ez da gizerroa gehituko zenuke, baina bestela usteet, pintzelatxo hau emanda, sartuko gala 2 puntu garrantzitsuenetan, gurasoek interes gehien erakutsi duten 2 puntu hauetan, eta hemen ikas gaitezke. Hoi da, nola ikasten dituzten matematikak egunerokotasunen, ez da? Eta hemen, behu, nahi, nola ikasten dituzten matematikak. Eta hemen, behu, ingoetena galdera, lehen botako detxatea, gurasoek erantzun izateko, eta ondoren botako izu zuri, ondo iruditzen bazaizu, bai? Eta hemen, nire galdera da, ostras, ze gogoratzen dezue, kasu honetan DBH-ko etapatik, ze ikasi zenuten matematikako klasean, zer da lehengo gauza burura etortzen zaizuena. Eta hemen, gustatuko litzateke gurasoen kasu honetan, gurasoek komentatzen duten irakurtzen joatea, baina idazten duten bitartean nahi zuri botako izu, ze gogoratzen dezu. Jo, nik egi esan, gehien gogoratzen duten alderdie edo edukie, seguraski izango lieke ekuazioak. Asko gogoratzen ditute ekuazioak, 2. mailako ekuazioak, nola juten ginen teorema bat ikasten genuen, eta gero teorema hori aplikatzen juten ginen 2. mailako ekuazio hauetan. Eta formulak eta ez? Bai, eta formulak, hoi da. Orduan, egie da, momentu horretan niretzako ez da etziela guzti simpleken itun guzti zulertzen, eta etzitzaian erresa egiten. Igual, gehien gogoratzen desuna hori da, gehien sufritu zenulako? Bai, segurazki bai. Izaten da, ez? Eta gero gaina, algebrak 2. hezkuntzan izugarrizko pixue hartzen do, zuk esango duzu, eta orduan, gogorarazpen hori dauket, asko gogoratzen dut algebrari kaina asko ematea eta asko errepikatzea. Guztiz da, de hecho, negozu hitz egiten zenuen bitartean txata begiratzen, eta ikustegu, berreketa, 2. mailako ekuazioak, funtzioak, erroketak, berriz ekuazio eta 2. mailako funtzioak, ekuazioak, Ruffini, eskenean, de hecho, jende asko algebrako alor honetaz gogoratzen da, ez? Askotan izaten da, aldaketa, desente suposatzen dulako ez, lehen hezkuntzan oso ohituta gaude zenbakiekin lanean, batuketak, kenketa, biderketa, zatiketak eta deribazio guztiak, eta bat-batean zenbaki hauek zertan bihurtzen dira? Letretan. Eta guraso askoi kasu honetan eta ikasle askoi ez, aldaketa horre suposatzen die kasu honetan zailtasun puntu hori eta gehien gogoratzen dugun askotan hau izaten da, ez? Orduan, hau bizkat esan da, nahiko nuke sartu de, ostras, bale, hau guzti ikasi egu, baino, eta oain, esaten dugunean nola ikasten ditugun matematikak, ze aldaketa dago, lehengo puntutatik honea. Bai, azken finen galdera hoitan genizuen, ondorio batea iristeko. Eta nahi deulako zuek ere bai ikustea, matematikak, oain lantzen ditugunak, eta lehen ikusten genitugunak, berdinek diela. Ze aldatzen da, azken finen matematika hauen didaktika. Hau da, irakasteko eta ikasteko modue. Orduan, besterik gabe, zuek ikusi dezazuen, zuek zenbait eduki lantzen juntzeate edo adierazten juntzeate,
Eta guk eduki guzti hauek lantzen jarraituko dugu. Zenbait eduki egongo die zenbaketak eta kalkulokin zenbaketa eta kalkulokin lotuta daudenak. Esaten zenuten, ez? Berreketak, erroketak, zenbakien arteko eragiketa ezberdinek, ezta? Horrez gain ere bai, geometriak pisu ere bai hartuko du eta geometrian ere bai lanketa ingo deu. Dagokionez, irudi geometriko ezberdinei, alderdia espazialai dagokionez, estadistika askotan pixka bat alde batea uzten deula, ahaztu egiten zaigula, eta estadistika ere bai lantzen jarraituko dugu. Eta esango nuke dala, zerbait gure eguneroko bizitzan desente aurkitzen deguna, probable dan zerbait pasatzea, ez dan pasatzea, estilontako gauza guztiak azkenean gure egunerokoan aurkitze ditugu, eta, matematiketan ere bere lekua egin beharko diegu, ez? Bai, eta esateako, adibidez, azken urtetako selektibidadeko azken bi puntu askotan, estadistikatekin lotuta egoten dira, estadistika eta probabilitatekin. Orduan, uste dut ere bai, estadistika ez deula alde batea utzi behar eta lantzen jarritu behar dugu. Bai, eta azkenean laguntzen digunare pixkat gure eguneroko bizitzakin ez lotzen, ez? Azkenean pixkat matematikak aratago ematen, ze askotan DBH sortzen den komentario tokat izaten da eta honek zertarako balio dit, azkenean kontzeptu estadistikoa lantziak ere bere kutsu dauka, ezta? Bai. Honekin bai, lehen esaten genuen bezala, algebra landuko dugu, eta algebrak, kurrikulumak, hezkuntza idagokionez pixua handie jartzen du, hezkuntza legek algebrari enfokatuta, eta gero neurria ere bai landuko da. Eta eduki hauek izugarrizko pisu edukiko dute, baino prozesu batzukin lotuko dugu. Eta zer die prozesuak? Prozesuak ondo ulertu ahal izateko gustatuko litzaiake galdera batikia eta metafora txiki bat jartzea. Eneko, esango nizu adibidez, hizkuntza bat jakiteko lexikokin nahikoa izango litzakela? Hau da, zuk hartuko bazenu hiztegi bat, eta hiztegi horretan daun lexikoa jakitekin nahikoa izango litzake? Hizkuntza jakingo zenuke? Galdera hori botata, ez dakit inoiz kontau dizudan, baina nik unibertsitatean eukin dituen birakasgai alemanez, eta gaur egun ez naiz gaiz, esaldi bat iteko hitz batzuk, suelto batzuk eta gogoratzen ditut, baina Alemaniara oporreta joten manaiz uste dut gutxingo etela. Ez ezta? Eta azken finen, hizkuntzan zer gertatzen da, noski, lexikoa oso garrantzitsua da, baina nik lexiko hau eta esaldik egituratzeko gaitasun eduki behar dut, gaitasun eduki behar dut irakurtzekoa, idaztekoa, ulermen bat eduki behar dut, eta berdina gertatzen da matematiketan. Matematiketan lotu dezakeu, edo lotu ditzakeu eduki hauek, lexiko hauekin, baina horrez gain, prozesuak ere bai pixo handi hartu behar dute. Eta ikaslek problemak ebazteko gaitasuna eduki behar dute, arrazoitzeko gaitasuna, gero ikusiko ditugula zenbait jarduera nun asko arrazoitzen deun. Horrez gain ere bai loturak iteko gaitasuna eduki behar dute, nun edukien arteko matematikan barneko edukien arteko lotura horiek iteko gai izan behar dien, eta azkenik, eta noski, komunikatu behar dute, komunikatu eta adierazin behar dute ikaslek. Zenbat aldiz gertatzen zaigu, edo nahi askotan gertatzen zitzaian, unai, azterketa batin, emaitza ondo jarri, eta nola iritsi zea emaitza hortara. Ez nulako prozesua ondo adera. Prozedura guztiak, ez? Eta, de hecho, da, DBH-ko irakasleo kasko kejatzen gan gauzetakoa, eta ikasleek ez dutela pentsatzen, simplemente emaitzan fijatzen diala, eta askotan, matematiketan garatu izateko eta matematikan sakontasuna izateko behar ditugu gauza guzti hauek, ez? Kontzeptuen artean loturak eitea, eguneroko bizitzakin, arrazoitzia, dedukzioak egin ahal izatea, simplemente, matematikak ere beste sakontasun puntu batekin egiteko, ez? Bai, eta hitz egiten genuen, edukiez, prozesuez, eta noski alderdi sozioafektibok ere bai pixua hartuko do. Garrantzitsua da, ikaslek emozionalki ondo aurkitzea, matematiketan askotan ere bai eukitzen ditugu zenbait bildur, eta alderdi hontan ere bai ikasleek motibatuta euki behar ditugu, eta azken euki behar dutena da bildur hau. Eta zenbait kasutan ere bai, alderdi sozioemozional honekin lotuta, ezinbestekoa da ikasleek resilientzia hau eukitzea. Hau da, nik problema bate batzi nahi dut, zerbait gaizki egiten dut, eta esaten dut, bale, hortik ezin dut jun, ze beste bide hartu dezaket, ze beste estrategia hartutzeko gaitasun edukiko dut. Eta, de hecho, esango nuke hau da puntu importantea, eta lotuko eta aurretik aipatueten ikerketekin ikusi egulako azken urteetan nola frustrazioek beldurek nola eragiten duten erasko emaitzetan, ez? Eta zenbat aldiz ikuste ditugun ikasleak, batxilergoa iristen, karrera iristen, matematika beldur honekin, eta saiatzen dira bide bat hartzen nun, matematikei iresiten diegun, non ebitatu ditzake matematikak, eta niri kasu honetan matematikako irakasle izan da eta inbeste gustatuta pena ematen dit, eta esango nuke Unai zuri ere baietz, ezagututa bizkat, hontan, ez? Eta hemen Unai, gustatuko litzaiake, honen inguruan izatea, ostras, laburpen txiki bezala, ez? Lehen ikasten genituen eduki hauek guztiak, baina orain egingo duguna, azkenean honela ulertu da, izango da, jarraituko dugu lehengo berdina egiten,
baina sartuko dugu bigarren kapa bat, dala, eduki berdina landuko ditugu, baina guazen klima, kompetentzial honi, alderdi honi guztia ere pisu ematea garrantzitsua lako matematikako ongi Hoi da, garrantzitsua, edukik berdinek izaten jarraituko dute, eta gehituko nuke batzuetan ere bai, estadistikai dagokionez batez ere, eta beste zenbait eduki dagokionez batez ere, pisue eta indarra emango diogula. Lehen ez genion ematen, Hoi seguru. da. Eta horrez gainera bai, prozesuetan pisu handia jarriko dugula. Guztit, eta hemen unai uste maiazu matiz txiki bat sartu nahiko nuke, ze da, bale, hau guzti egiten dugu, baina askotan da, zergaitik egiten dezu hori guztia. Eta hemen gustatuko litzaidake bi gauzen inguruan hitz egitea. Bat da, gure erreferente nagusia, lehen hitz egiten nun, nola Inoamatek sortun guztia erakunde nagusitan oinarritzen dan. Ez degula zer asmau, sino ikusi eguna PISA, NCTM, Enrich, Holanda, Estatu Batuak, Ingalaterrako erakunde nagusien matematiken didaktikan ikertzen dutenek, bide hau hartu zuten ja, orain dela ez 10 urte, ez 20 urte, sino orain dela 50-60 urte. Zer gertatzen da, askotan ikerketa hauek geletara iristea asko kostatzen dela. Hori, eta hori pasatzen da inkluso beste alor askotan, ez? Askotan ikerketak iristea, balidatzea ikustea erabilera egokien hau dela, koste egiten da, baina azken urtetan ibilbide hau hartu du. Eta bigarren puntu bezala zer da? Azkenean guk egiten duguna pixkat legeak agintzen duguna. Eta azkenean erakunde nagusi honek bide hau hartu zuten, baina Espainiako legeak orain dela ja 8-10 urte ere inkluso bide hau hartu zuen, eta argitaletxe guztien gainetik edo ikastetxe guztien gainetik lege bat dago nun eskatzen digutena da gaur egun ja alderdi kompetentzial honi eta gaitasun hauei pisu gehiago ematen. Eta esan beharra daukagu, gu lege honekin zentzu honetan oso pozik gaudela, ze prozesuak lantzea ikusten dugu ezinbesteko zerbait matematiketan. Bai, eta azkenean ez matematiketan, sino ikasle bezala o pertsona bezala garatzen. Hoi da, egunerokotasunen, ezta? Guztiz ados. Pixkat, hau guztia komentauta unai usten baiazu amaituko eta azken puntu batekin sartu aurretik kasu honetan matematika garatzea eta adibide ezberdinak ikustea, bale? Dala simplemente aste bat nola antolatzen dugun. Hoi da, eta zukeneko azken finen esperientzia handia daukezu, egunerokotasunen matematikako saiok ematen dituzu, bigarren hezkuntzan, nola antolatzen duzue, nola dijoze saio hauek. Bai, eta komentario txiki bat ingo ez, bukaeran galdera batzu ditugu eta hor sartuko gea sakonago, baina pixkatu ulertzeko azkenean normalean matematiketan suerte pixka balin baukagu eta normalean ala izaten 4 ordu lantzen ditugu matematikak DBH-en, ikastetxe puntual batzutan eta maila puntual batzutan agian 3 ordu landuko ditugu. Ez da ohikoena, baina normalean 4 orduko 4 ordu izaten ditugu astean matematikako saiotan. Ze gertatzen da? Hemen sortzen da zalantzetakoa da teknologien erabilera. Eta gu beti izaten dugu azkenean, matematika lanketa egunerokoan kontzeptua lantzeko eraikitzeko momentuan ez dugula teknologiak erabiltzen eta lanketa analogikoai garrantzia ematen digula. Ze egiten dugu horretako? Liburuak, kuadernoak, papera eta boligrafo erabiltzen ditugu kontzeptuak ulertzeko. Eta uste hain ingo ditugun adibidekin ongi ikusiko dela, nola lantzen ditugu matematikak, baina egia da, badagoela alderdi txikitxo bat, azkenean matematiketan ezinbestekoa dana, dela praktikatzea. Bere garaian askotan egiten genuen kuadernillo rubi honekin, ez? Ariketak egiten joaten ginela, oain simplemente aldaudeguna teknologia baten bitartez, ez dut spoilerrik egingo, gero azaldukoet hobeto zergaitik erabiltzen dugun teknologia, baina gure eguneroko momentu handienean erabiltzen dugu papera boligrafoa eta arkatza, eta momentu txikitan teknologia. Orduan, oain sartzen ganean ikuste hobeto eguneroko lanketa nolakoan, biei egingo diogu referentzia ondo ulertzeko, zetan datzen. Oso ondo, neko. Orduan, hau ikusita, ze iruditzen hasten bai ikusten nola lantzen ditugun. Matematikak egiten, bai, ezta? Nola lantzen ditugun matematikak, eta nola lagundu dezakegun, kasu honetan etxean, zenbait galdera bialdu dizkiguzu zuek, eta galdera hauetatik abiatu geha, lehenenekok esaten zigun bezala, gure egitura itxeko. Orduan, nola hasiko geha, adibide batzukin hasiko geha, ezta? Eta kasu honetan, adibide hauei dagokionez, zuri utziko dizu tartean, jun debain egin beharreko galdera hauek egiten, baina guazen ikustea adibidez, kasu honetan gurasoek bialdi dizkiguten galderak, beraiek esaten ziguten, zenbait zalantza ditugu, hemen zenbait galdera aukeratu ditugu ikusten zenuten bezala, kasu honetan Laura Gasteiztik galdetzen digu, etxerako lanak itxako garaien, ez dakila bere semei, ez kasu honetan bere alabai nola lagundu diezaioken. Orduan, lehen esaten genuen adibide hori ikekin edo iken hasiko geha? Hori da, azkenean ez dakitela nola lagundu hori izan da askotan, pixkat matematika lantzeko modu aldatzen badegu eta ez bada beti ikusi egun berdin askotan zalaintza egiten dugu, ostras, nola egongo dia lantzen, ozein dan benetako ideia matematika lantzeko momentuan, da uste,
hori ikusteko modu honetena dela matematikak egitea. Bai, guazen ikustea, eta guazen zergati ere bai ikustea, ez da, zeatik lantzen dugu. Hori da. Egia da unai pixkat jolastuko etela, sartuko naizela ni ere paperian, irakasle rolian, erabiliko dizut pixkat ikasle bat bazina bezala, edo guraso bat bazina bezala, eta ikusiko gu adibide bat horixe bea eginez, bale? Orduan, orain proiektatuko dizuet pantailan lehenengo galdera, eta simplemente eskauko dizuet txatetik erantzuteko, zein dan eraiketa honen emaitza. Kasu honetan da 3/0. Eta hemen, matiz txikitxoa jarriko nuke, hau zuretzat abantaia daukazu, LH lantzen den kontzeptua da, azkenean berreketa, LH-ko eta pixka sartzen dira, DBH egiten dugun bakarra sakondu eta pixkat zaildu, pixkat aurrera pausutxo bat eman. Orduan, unai, hausartezea honen emaitza ematen? Bai, nik eskatuko diet, etxendaren nahi, behintzet trampa ezikeko. Gaizki ateatzen bada, ez da ezer gertatzen, baina trampa ezikeko, adierazteko dakiken hoi, eta ber, ja ikusten dugu erantzunen bat edo beste ateratzen dela, venga, animatu. Eta oso ikoa izaten da, batek mintzaula eta guzti berdina idazten dela. Ordan, lehenengoak akatxe imadu, agian guzti akatxe. Hoi gelan berdine gertatzen da, ezta? Mai batek akatxe egin eta kasualidadez denak akatxe berdine du, ez? Baina, bueno, bale, 3/0, ezta? Ba, 3/0 bat da. Primeran. Eta hemen askotan zer da ikusi eguna esperientziatik. Askotan galdetzegula 3/0 bat, eta hau askotan gustatzen gurasoi galdetzea zeustet, nola lantzen ditugun matematikak ulertzeko adibide oso egoki bat da. Askotan, zeiten dugu 3/0 bat, eta galdetze digu, zergaiti da 3/0 bat? Bai, hoi da, ezta? Hoi da, eta askotan izaten da zerbait ezakiguna, gertatu zitzaiana, orain badakit zen matematikako enpresa baten lan egiten dut, baina egie da bere garaien hau ikasi nunen, 3/0 ez nekila, edo banekin bat zala, baina ez nekin zergatik zan bat. Eta gaina, gertatzen zaiguna da, urte askotan zehar, erabili gabe egoten gehala. Orduan, guazen, zentzu bat ematea, guazen ondo ulertzea, edo nondik datorren, edo zer da? Uste eman dezula unai, gako baten, azkenean, urte askotan erabili gabe egongo gan zerbait da, igual egunerokan inbeste ez duguna aurkitzen da, ze pasatzen da. Simplemente buruz ikasten badegu, memorizatzen badegu, nik beti imaginatzen gure burua hola, bapaten erikiko balitz desela, eta joaten naizela gauzak sartzen, ta gauzak sartzen. Eta zer gertatzen da, momentu atibizten da, tope ite dugula, ezin ditut gauza gehiago sartu. Orduan, zeiten dugu, gauza batzuk atatzen ditugu, berriak sartzeko, ezta? Eta hor momentu baten agian zerbait bertero atea dugu, eta hien nahizko goratzen. Orduan, horretik ikuste dugu garrantzia ulertzea kontzeptuei, zer dan 3/0, zer gaiti dan 3/0 kasu hontan bat, emaitza bai ikusi ondo dagoela, eta prozesu bat ematea egunen baten memoriak faiatzen bai, izateko herramientak emaitza honeta iritsi ahal izateko, bale? Asmatu indezu, denak batakin hasi die eta kasualidadez denak bata jarri da. Ez hori esango trampaiduenik, baina. Baina ningo deguna adibide baten ikusi, kasu honetan, zer gaiti dan 3/0 bat, nola eraikiko genuken iristeko 3/0 bat dela. Eta hemen dago mezu importante bat. Bidean amaiera, nahi dugu izatea buruz ikastea. Azkenean, gure buruz ikastaino askargo ez dago zer. Azkenean esate, edo zein zenbaki bertero, bat, bale, perfecto. Baina egun ematen faiatzen baigu, nahi ditugu izan herramientak hau eraikitzen, bale? Horren, kasu honetan, jarri zuet, kasu honetan ikustezue lerrotxo bat, puntutxo batzuekin guk modelo honi deitzen diogu liana bat, ez? Lianen modeloa, hola esatea, bale? Terabiltzen digu lian hau berreketen lanketa bat egiteko, bale? Hortan, unai, oain izkauko izutena liana berde honetatik eskerreko aldea bakarrik fijatzeko, bale? Kasu honetan, berreketak ditugun alde honetan. Eta, ingoizu galdera pixka zailagoa dala, ikustezu berezitasunen bat eskerreko alde honetan, zei da pasatzen? Bai, ikusten dut berrekizun guztik berdinek diela, hau da, denetan 3 eda hola, baino berretzaile aldatzen dela. Batu, hasieran edo goiko alden daukeula 3/4, eta beruntzagoa zen einen berretzaile hau geisten dola. 3/4, 3/3, 3/2, 3/1. Hori da, eta hemen gorka eskauko izut kamera zenitala jartzeko, ikusteko, unaik esaten duen prozesu nola eman genezaken. Ez kasu honetan ditugu berreketa, kasu honetan berrekizun eta berretzaileekin, da unaik ikusten duena da, berretzaileetan beti iten deguna da, minus bat. Hau da, berretzaile, pum, lianan bera puntutxu bakoitzan bera guazen einean, kasu honetan bat gehizen dela, ez? Kendu iten degula. Primeran, eta hemen, bigarren galdera dagotako izut. Eta zer da berreketa bat? Zer pasatzen da hemen? Berreketa bat esango nuke dela, kasu honetan, nik 3/4 balin badauket, 3 hori zenbat aldiz biderkatzen dan jarraien. Hau da, 3/4 izango litzeke, 3, biderriru, biderriru, biderriru. 3, biderriru, ezta? Olengo nuke, orduan, nik logika honekin jarraitzen badet, kasu honetan, egiten deguna da, 3a bere buruaz bidertu, ez? Biderketa errepikatu hori, joaten geha,
egiten, bale? Kasu honetan, 3 berzeroa naiz iritsiko, ondoren iritsiko alako, baino, azkenean, patroi honekin jarraituz, zea da pasatzen hemen beragoa zen enean. Ba, 3 aldiz txikigoa dela beti beko lianako puntu hoi. Horia, biderketa bat gutxiago egiten nahi gala, ez? 3 aldiz zatitzu dugu, kasu honetan, goian daukagun berreketa. Bale, primeran, oran ingo deguna da, behin ikusi degunean patroi bat errepikatzen dela liana honen eskerreko aldea, noin pasako gea liana honen eskuineko aldea. Eta esango dizut, ostras, ikus ditugu zenbaki ezberdinak, 81 eta 27, ondoren 9, baina ondoren, ostras, batean galdera ikura ditugu. Ez dakigu ze zenbaki dagoen iskutatuta galdera ikur honen azpian. Eta esaten genuen bezala, gure helburua da 3 berzero honetek iztia. Orduan esango dizut, unai, eta 81, 27, 9, hauekin ikustezu patroiren bat, zer eiketa pasatzen nahi da kasu honetan zenbakiak honela evoluzionatzeko. Bai, eta ez dut trampa ingo ze hau prestatzen egon gara. Baina bai, zati 3 iken dugu, ezta? Zati 3, ezta? Azkenean egiten duguna da, zenbaki bakoitza zati 3. Eta ikuste dugu lianan eskuineko aldean pasatzen nahi dana, eta eskerreko aldean pasatzen dana, azken finean berdina, azkenean zati 3 iten nahi gea, lianan bera guazen bakoitzean, ez? Orduan, nik kasu honetan 9 zati 3 iten bat, zenbaki irten goit. 3. Hau LH-ko kontzeptua da. Hemen, txapuzero idatzikoet, baina galdera ikuran gainean idatzikoet. Kasu honetan, ze zenbaki ongoa eskutatuta 3 berzero gainean. Berriro zati 3 ingo genuke, ezta? Eta bat izango litzeke, lehen esan dugun bezala, emaitza. Hori da. Eta orduan, kasu honetan dagoen beso importantea da. Zergaitik izango da 3 berzero edo edozein zenbaki berzero bat? Zatiketa egiten goazen heinean, beti bere buruaz zatitzen joaten gehan lianan bera goazen heinean. Ordan, nahi zait inporta 3 berzero izan, 7 berzero izan edo 27 berzero izan, bere buruakin zatitzen momentuan zenbakia bat emango dialako. Eta da modu bat esateko, iritsi behar geha buruz jakitea 3 berzero bat dala, baina edozein momentutan hasten bazait, beti egin izangoet patroi honen bitartez, liana honen bitartez ikusi, simplemente bere buruakin zatitzen degula eraiketa. Hoi da, eta zuk esaten dezuna, azken finean egunen baten hasten bazait, modu honetan ingo dut. Baina honek ez du nahi esan, 3 berzero inbehar deten bakoitzen patroi guzti hauek jarraitu behar ditu danik. Zenik ja, momenturen baten automatizatu dut, iritsi naiz ikustea 3 berzero bat da. Hori, eta azkenean, gaur bialik nahi genuen mesutako bat ere hau da, ulermenetik abiatuko ga beti, azkenean ikaslei ere laguntza hori eskaini ahal izateko, baina beti bide amaieran saiatuko gana prozesu guztiak optimizatzen. Bale? Ordan, hau da adibidetakoa, nik uste ongi azaltzen duna, nola egiten dugun lana ikasgelan, baina hemen unai askotan, nire lagunekin, familiakoekin hitz egiten agunia esate, jaia, eneko, baina hau da kontzeptu bat, LH amaieran lantzen dana, DBH hasieran eta ekuazioak, funtzioak, gauzo guztiak iristen denean, zer? Eta nola ingo dugu hori ulertzeko, hori asko kreateat, ez da piperrik ulertzen, ez? Zer da ekuazio bat, ze ingo dugu eta, esan dut, osta, pues gaur, hausart etorri naiz, Plato honetan, tailerra egitea, eta esan dut, pues ekuazio bat azalduko dugu. Guazen, uste dut, azkenean gurasoak ikusi nahi duten ere pixkatu dela, ez da? Ados, guazen ekuazio bat ikustea, guazen ikustea prozesu guztia. Primeran, hemen, pantailan proiektatu dugu ekuazio bat, bale? Eta hemen nahiko nukena pixkat ekuazioan bihotzea, funts horreta joan. Azkenean, ni ekuazio baten aurrean nagonean, daude gauza oso simpleak, kasu honetan, LH-tik ulertze ditugunak. Eta da, adibidez, hor erdian dagoen berdintza ikurra. Azkenean, berdintza ikur honek zer da dirazten diguna? Berdintza honen eskerrean dagoen balioa eta eskuinean dagoen balioa, berdina dela. Bai. Zer da gaur egun ez dakigun gauza bakarra? Pues ez ezagun badaukagula, eta horietako elementu baten balioa ez dugula ezagutzen. Hori da, gertatzen den gauza bakarra. Kasu honetan, esaten genuna, ez? Zenbakikuntzan agian erreza da, ostras, algebra pasatzen da, ze pasatzen da. Nik hemen simplemente ixan ordez eukikoan ditun zenbakiak, erraze batziko nuke. Azkenan zenbakia ditut ikustet berdintza aukala. Zerraitik ez ixak asaltzen dianean, simplemente ulertzen badet berdintza ideia hori dagoela, ez? Eta horretako, erabilikoetu nahi material bat, pentsatzet guraso guztiek ezagutuko duzuela, nik erabili izan dut, eta iruditzen zait oso modu adierazgarri bat kasu honetan egin ahal izateko dela balantza baten bitartez. Eta egia esan, matematiketan dixente moldatzen naiz ez hainbeste artean, eta adierazi dut kasu honetan balantza bat nire rotulagailuakin, eta espero dut nahiko ulertzea, baina ingo duguna balantza honen bitartez simulauko dugu ekuazio honen lanketa. Ados? Ordan, kasu honetan daukagu 5 isagei bat berdin 3 isagei 7. Bale? Kasu honetan, balantza hau jartzen baigu gorka, posible esun kamera zenitala jartzea mesedez, ikusteko, hau izango zen balantza baten eskerreko aldean daukagun kasu honetan pixua eta eskuineko aldean daukagun pixua. Bale? Orduan hau esan da. Engo deguna da, isak, kasu honetan, adieraziko ditugu kubotxo batzuekin. Bale, ditut 5 kubotxo, gola esatearen.
kubotxo izan aldia, zagarri izan aldia, baino isak irudikauko ditugu kubotxoekin. Orduan, Unai, animatzea eskerreko aldean bost isa hauek berdintzan eskerrekoan dagoen isa hau irudikatzeko? Oso ondo, bai, jarriko ditut, kasu honetan, 5 kubotxo ez da, nik hemen 3, 4, eta 5 bat jarriko nuke. Primeran, eta hemen ikustet agian gurasoek ez badute irudikatzen ere buruan daukagun hau, ingoetena da, adierazpen matematiko hau goian idatzi, ez? Pues nekan, 5 isa, kasu honetan, pixkata hunditxo jarrikoet, 5 isa, gehi, bat, bale? Kasu honetan, isak irudikauko ditugu polikuboen bitartez, kasu honetan kubotxo hauen bitartez, eta bata, kasu honetan, zenbakiak ezagutzen ditugunak, ez daukatenik ez ezagunik, irudikauko ditugu fitxen bitartez. Unitatek izango dira, ez da? Unitate. Bai, nik hemen unitate bat jarriko nuke. Primeran, pues, eskerreko aldean eukiko nituzke 5 isa eta unitate bat, eta balantzan bestaldean azkenean pisu berdinakin eukiko ditut 3 isa gehi 7. Orduan, logika berdinakin eskauko dizutena da berriro kubotxoekin eta fitxekin irudikatzeko 3 isa. Jarriko nituzke 3 kubotxo, jarriko nituzke 7 fitxa. Vale? Naiz hor, saiatuz nahiko txukun jartzen. Hori da, horrean ditugu 5 isa gehi bat, kasu honetan 5 kubotxo eta fitxa bat, unitate bat, eta 3 kubotxo eta 7 unitate. Eta hain unai, ingo izut galdera trampa bat. Nik balantza bat daukadanean, eta azkenean pisu berdina daukadanean eskerrian da eskuminean, eta nik balantzatik kubotxoak kendukoa nuke, ze pasako litzateke balantza? Ba, gertatuko litzatekena da balantzako alde honetako zati honek gutxiago pixatzen dola. Orduan alde hau, eskubiko alde hau, beruntza jungo litzeke. Hori, azkenean zer egoten da, ni pisu bat kentzen duten momentuan, desoreka sortzen da, deskompensazioa sortzen da, eta balantzan alde batek bere egiten du. Eta inkluso, esango nuke, unai, lotuko eta eguneroko bizitzakin, imaginau, balantza baten fruta pixatzen nahi gehala, eta ditu, kasu honetan, 5 sagar, sagarroietakoak kentzen bat, azkenean balantza deskompensatuko zaigu, ez? Orduan, ditut 5 kubotxo eta unitatea simplemente. Orduan, esango dizut, ostras, nik ez dakit ongi, sagar hauek edo kubotxo hauek zenbat pixatzen dute. Ni bakit fitxak diala unitate bat, suposauko dugu kilo bat, baina ez dakit ongi sagar edo kubotxo hauek ze pixatzen duten. Orduan, ostras, nola jakin dezaket? Kendu dezaket balantzan alde bakoitzean sagar kopuru berdina simplemente simplifikatzeko sagarra zenbat pixatzen duten? Bai, kasu honetan nire helburua izango da kubotxok alde baten uztea, eta beste alden unitate gelditzea, eta oreka hau mantendu ahal izateko, eta hemendik kubotxo hauek, 3 kubotxo hauek kendu ahal izateko, ingo detena da 3 kubotxo hauek kendu, eta aldi beren, ezkerreko aldetik 3 kubotxo hauek kendu. Zertako berdintza hau ematen, kasu honetan, jarraitzeko, eta ez bata besten gainetik egoteko. Hori, hemen kenduko azentu kubo gehi edo gutxio, eta hemen kantidade desberdinak deskonpensa ongo litzateko. Orduan, bitan, kendu beharko gu berdina. Eta kasu honetan, gelditu zaizkigu kubotxoak alde baten bakarrik, orduan, kubotxoekin ezin dugu jarraitu konpensatzen, baina kasu honetan unitateekin bai. Ditut unitatea bi aldetan, konpensa hau alditugu, ezta? Oso no, bai, kenduko nuke hemendik unitate bat, eta hemendik beste bat. Orduan, zertan amaitzen dugu? Simplemente ikusten dugu bi kubotxonek edo bi sagar hauek balio dutela 6 unitate edo 6 kilo. Orduan, nire galdera da, sagar edo kubotxo hauetako bakoitza zenbat unitate edo zenbat kilo pixoko dituzke? Nik kubotxo bakoitza emango nizkioke, ingo nituzke, banatuko nituzke unitate hauek. Nik 2 kubotxo ditut, 6 unitate ditut, 3 unitate emango nizkioke kubotxo bakoitza. Hori, azkenan egiten duguna kubotxo bat, 3 unitatekin elkartu, azkenan pisu berdina daukatelako, ezta? Eta nik modu honetan badakit, isaren emaitza 3 dala. Hori da, edo isa, kubotxo edo sagarrek balio dutela 3 unitate edo 3 kilo. Hoi da. Bale? Eta orduan, azkenan... Eta hor, barkatu, eneko, hauin aurretik, sagarren eredue jarriko genuke, oraindik gardenagoa izateko. Hori, azkenean, honen idea zer daz, unai zuk esaten desuna, gardentasuna ikasleek ulertza, ekuazio hortan zer lan, azkenean da, berdintza da nun, bi balio ditugun alde bakoitzan albuan, simplemente ez dakiguna balio horietako bat isa zenbatan. Orduan, erabiltzen dugu, simplemente, konpentsazio idea jakitzeko, isa edo ez ezagun honek zenbat balio du. Bale? Baina ala ere, hemen, esatet, ostras, primeran dago hau, ekuazioen ideia ulertzeko, berdintza ideia hori ulertzeko, baina, ostras, askotan galdetzeate lagunek eta eneko, baina noiz arte osate polikubuekin hau egiten. Pues, ideia da, alik eta azkarren polikubuak albo batera ustia, eta pixkanaka ekuazioeta pasatzea. Orduan, nola ingo genuke pasua? Pues ekuazioak egin, ez? Hoi da.
Orduan, zer da kasu honetan egingo genuken prozedura? Simplemente ulertu konpentsazio ideia hori. Eta orduan, unai, ostras, zer da egin deguna aurreko eraiketan simplemente emaitza honeta iristeko? Nere helburu edanez, alde batetik isa kentzea eta unitatek bakarrik kentzea, nik hemendik 3 isa kentzen ditut eskubiko aldetik, hortaz ezkerrekotik ere bai 3 isa kenduko ditut. Hori da, kasu Kubo honetan, txoki izango balie bezala. nik 3 isa kentzen baitut eskerreko aldian eta 3 isa kentzen baitut eskuineko aldian, ze geldituko litzaiake? Kasu 2 honetan, isa, 2 isa, gehi bat, ze kasu honetan unitateak ez ditut ikutu, kasu honetan 3 isa guztiak kendu ditut, orduan geldituko zaidan bakarra dira 7 unitate. hoi da, eta modu honetan jarraituko do balantzak orekatuta. Horia, eta oreka horrekin, zategu, bueno, isa kendu ditugun bezala, edo ez ezagunak kendu ditugun bezala, zergaitik ez ditugu kentzen, kasu honetan, unitateak. Ba, 2 isa ez detukituko, simplemente ez ezagun hori mantentzen dalako, baina hemen bat kentzen bat, eta bestetik beste bat kentzen bat, gelituko zaizkit 6. Bai? Eta hemen askotan pasatzen daguna izateate. Joe, bidertzen daguna bestaldea zatitzen pasatzen da, eta askotan zatike ditugunean bekoa gora, ez dakit pasatzen da, bidertzen pasatzen da, zatitzen da, nahasteak sortzeia, oza, da simplemente konpentsazio ideia. Ze hemen, nik 2 isa berdin 6 aukiko nuken lekuan zeingo nuke. 2 bestaldea zatitzen pasa, baina ni zergaitik ari naiz benetan 2 bestaldea zatitzen pasatzen. Banatzen nahi naizelako, ez da? Epa, gaizki datziaz, baina hemen, hain naizelako zati biten, eta hemen hain naizelako zati biten. Nik egiten daitena da, alde bakoitzean, zati bi konpentsau, eta egiten diotena da, isa bihurtu, eta hau, 3 bihurtu. Simplemente konpentsazio ideia. Bai? Orduan, ideia zein da? Materialek laguntzen digutena da, berdintza ideia hori eraikitzen, simplemente berdintza ideia hori eraiketeta pasako material albo batea utziz, eta orain pantailan proiektatzen dugun bezala azkeneko ideia zein da? Joe, ba ulertzea, zati bi zergaiti pasatzen den bestalde. Azkenean, gure azkeneko prozesu honetan materialetik abiatuta, abstrakzioa gerturatuz eta sistematizazio honetan iritsiz, nahi duguna ikasle bat azkarra izatea bestaldea kentzen pasatzen. Ni askotan nahasteak sortzen diana, ez dakitela ongi kentzen pasa, agitzen pasa, zergaiti bihurtzen da, simplemente konpentsazio baten ideia dagoelako. Eta prozedura honen helburue azken finean da ikasle hasiera baten oso ondo ulertzea egiten nahi den hori, eta pixkanaka abstrakzio maila gorenea iristea, eta lehen lan egiten genuen modu berdinen lan egiten jarraitzea. Baino ondo ulertu zer gertatzen ari da. Guztiz, eta hemen askotan ikasleekin lanketa egiten egoten naizenean esateate. Jo, eneko enez gogoratzen ondo, bidertzen zegona bestaldea nola pasatzen zen, edo zatiki bat dagoenean bestaldea nola pasatzen genuen esateat. Bueno, nola konpentsazioen esake alde bakoitzan esateat. Pues bidertuz, esateat, pues bidertuz oso. Ez da? Eta azkenean pixka laguntzen diegu ere, barrera kognitibo hauek, ez? Zailtasun hauek superatzen, simplemente kontzeptuen lanketa ulertuz. Eta esan dizuten bezala, zenbakiekin egiten dugu, kontzeptu zailak ere ulertza posible da. Eta inkluso kasu honetan, eguneroko bizitzaren ematen dugu, balantzak. Eta azken finean, material hauek erabiliko ditugu, betire kontzeptu berrik txertatzen ditugunen. Nien ez hasiko biderketak material manipulagarrin bitartez lantzen. Baino, nik DBH-bin esateako lehenengo mailako ekuazioak lantzen ditudanen, erabiliko dut material hau, erabiliko dut balantza. Hori, eta hemen, lotura txikitsua lehen unai, hitz egiten egon zea edukien, ardatzen inguruan, kompetentzien inguruan, uste puntu importante badala, ze azkenean honek lotzeizuna da, esaten genuen logika matematiko guztia, arrazoik eta guztia, ostras, zergaiti pasatzen di hauek, nola dia prozedura hauek, nola iritsi nahi emaitza, azkenean gardenago egiten du ikasle bat ere hartzeko egiten nahi dan prozedura guztiaz. Bale? Orduan, hau zan, lehenengo atala. Nahi behazu pasako ga, bigarren galdera, pixkat ulertu eta klasean nola landuko genuen, zeon bigarren galdera bat pixkat gehiago, kasu honetan alderdi teknologikoekin lotuta. Hoi da, bigarren galderan, galdetzen digu Sarak eta Tolosatik idazten digu, eta esaten digu, batzuetan bere semea iristen dela etxea, eta praktika digitalen egiten ditula zenbait jarduera, baina ez dola ondo ulertzen. Orduan, ahalko genioken esplikatu. Zer ingo deu? Boazen esplikatzea, ez da eneko, eta zuk hau egunerokotasunen erabiltzen dezun baliabide bat da, hortaz, esplikatuko deu, zertan datza? Guztiz, eta hemen, unai, uste maiazu puntutxoa sartuko eta hemen, azkenean ikuste egun bezala, klaseko lanketa honetan ez dut behar izan inungo teknologiak, hartu dut papera boligrafa, joan izan jardurak egiten, eta simplemente hasi dugu. Noiz erabiltzen dugu teknologia? Pues kasu honetan simplemente praktikatzeko eta abiadura hartzeko behar dugu momentu honetan. Eta kasu honetan, hitz egin dugu zenbakikuntzan inguruan, hitz egin dugu algebran inguruan, geometria ere bauko gutarten. Orduan esan dut, adibide desberdin bat ikusiko dugu kasu honetan geometrian. Eta usten badiazu ez luzatzeko gehiegi, joango naiz adibide hau askarriten, simplemente gurasoek ulertzeko ze onura dituen teknologia erabiltzeak, bale? Kasu honetan ze gertatzen da, nik kuadernillo Rubio honetan praktika egiten bade, daude ikasle batzuk, pues,
matematika erraztasungi daukatena da segundu baten amaitze gutenak, ditugu beste ikasle batzuk kontzeptu ez duten esongi ulertu koste ite zaienak, eta azkenan ditugu errealitate ezberdinak klasean askotan irakasle bezala iristea zaila dana, ez da hori ni bezain ondak izu nola, 25 begi, 25 esku ez ditugun, eta koste iten dan honea iristea, ez? Horren, teknologia pixkat honetan albidetzen dugu, pertsonalizazio prozesu honetan ikaslei laguntzeko. Horren, jarriko ez adibide bat, kasu honetan dela, geometria lantzen egon geha, barne angelua kalkulatzen egon geha, eta ikasle inbizten dizkiete ariketa bat bestan atzetik fitxa bat baliz bezala, triangeloen barne angelua kalkulatzen. Baina imaginatu, fitxa hau hasi gala egiten, eta ikasle honek ez dakila, barne angeluen batura zenbatekoa da. Zenbatekoa barne angeluen batura? 80, 360, 540, 1000, zenbat da, ez? Orduan, jarri du altuntun, ni fitxa bat eukiko anu, simplemente jarrituko nun altuntun egiten, nire akaslea hartu arte gaizkiten nahi dela, ez? Orduan, aplikazio dago diseinauta simplemente ikasle honi laguntzak eskaintzeko eta detektatzeko ze puntutan ditun zailtasunak. Orduan, gidatzen dio, simplemente ulertzea, kasu honetan triangeloen barne angeluek zenbat neurtzen duten, da galdetu iten dio, zenbat neurtzen dute, 180, 80, 360. Jarriko naiz kasu txarrenean, ez daki. Ikasle honek ez daki. Orduan, nola zitua kalkulatzen, ez baldin badaki. Imaginau, 360 markatzen digula. Simplemente visualki erakusten dio nola, triangeloen barne angeluek hau garragailuak inasko egiten genuen, 180 gradu neurtzen dituzten, ez? Orduan da modu bat aliketa gehien pertsonalizateko. Zer da azken puntua guretzat garrantzitsuna? Irakasleak ariketa guztia hobez zuzendu beharrean, teknologia berak egiten dula, eta irakaslei txostema pasatzen duela esan ez. Unai, kontuz, eneko zailtasuna ditula geometrian, eta agian laguntza hau eskertuko luke. Orduan da modu bat ere irakaslei informazio emateko zuen seme-alabeei laguntza. Eta pixkat teknologian erabilera honela plantatzen dugu, beti ere izatea mugatua, astean denbora murritzaten izango diala 30-45 minutu, onura hauek eskaintzen dizkigu. Eta oso hori da, oso helburu zehatzakin. Guztiz, azkenean beste guztia eskolan egiten joango gara papera eta boligrafoakin, eta simplemente erabiltzen dugu onura honi ditulako. Orduan, nahi, iruditzen basezuria sartuko gara azkeneko galdera dela, nik uste gehien interesatzen dena da, eta ze baliabide ditugu guraso bezala, kasu honetan, gure seme-alabei laguntzeko. Iruditzen bazaizu, ni isilduko naiz, ni joango naiz pantailan erakusten zu hitz egiten zoazen guztia, saltzen zoazen guztia, eta, aurre. Oida, askotan, zuen seme-alabak erabiltzen dituzten, eramaten dituzten baliabidek, izango die, isa izeta praktika. Isa izeta praktika izango da praktika bat eramango dutena orokorren etxeako, eta eukiko ditu 3 maila. Alde batetik isa, bestetik i, eta bestetik zeta. Gero zeta maila altugokok diena. Isa izango da mailarik bajuna, gero i pixka bat altuxegoa, eta gero zeta altuxegoa. Hortaz, honekin... Oentxe txatetik sartuan mesaka, blokau egin dan edo ez? Ez dakit, gorka blokau egin dan edo alde guzun esan, ze justo mesua ikusi eta saltzen zen duen bitxartean, eta, oin Carlosek esategu ondo entzuten dela, Bale, zaten honea, ea saltzen egoten gean eta gurasoak ez dian ez tanteatzen moztin dalako. Baina ondo entzuten da, ez da? Bale, ondo entzuten da, gian ordenagailu konkretu baten hori izan da, ordan grabota jasako. Esaten un bezala, isa izeta praktikak eukiko ditugu, isa izeta praktika hauen zailtasuna geroz eta altugoa izango da, eta orain pantailan gorkak erakutsiko digun bezala, jarriko digu, esaten dit ezin dela jarri, berdin do, baina kasu honetan, isa izeta praktiketan, eukiko dituzte jarduera batzuk, nun isan eukiko duten puntu bat, in eukiko dituzten 2 puntu, eta zetan eukiko dituzten 3 puntu. Bereik bai jakin ahal izateko, ze jarduera indezaketen. Eta jarduera hauek, halko ditugu eduki berdinek landuz, ikasle batzuk erabiliko dute isa, eta beste ikasle batzuetan zeta erabiliko dute. Ados, orduan, hau alde batetik. Gero, beste alde batetik, zuek inoamat.comen sartzen balin bazeate, oraintxe bertan ezakit zergatik, baina zailtasun batzuk eukitzen nahi gea webgunen sartu alizateko, inoamat.comen sartzen balin bazeate, zer ringo dugu? Hor gorka bidatzen nahi naiz, esaten dit oain baietz, hortaz jartzen dizuegu, weba jartzen dugu, eta web honetan eukiko dituzue alde batetik mailaka, DBH bat, 2, 3, 4, txosten batzuk nun maila bakoitzen adieraziko dizuen ze eduki lantzen ditugun eta eduki hauetariko bakoitzan ze modutan lantzen dugun. Eta gainea zergatik lantzen dugun. Hau da, eneko eta biok esplikatzen jungean guzti hau, gehien bat eneko kindona, adieraziko dizue txosten honek. Halko genuke txostena irakurri eta jakin orokortasun baten gure semek, gure alabak zer landuko don ikasturten zehar. Horrez gaine bai, beruntza juten balin bagea, errepikatzen dut hemen inoamat.comen sartuta, hau ikusi ahal izango duzue. Orduan,
Horrez gain ere bai, eukiko ditugu bideo batzuk, hauek bai mailakatuta eukiko ditugu, maila bakoitzan atxikituta ditugu bideo batzuk, nun izango dien bideo nahiko laburrek eta adieraziko digute esateako balantzan eredua. DBH2 sartzen bali magea, balantza eredua daukeu. Baina DBH bat, 3 edo 4, beste eredu batzuk ditugu, edo beste eduki batzukin erlazionatutako bideoak ditugu. Hortaz, gomenigarria da, adibidez, egunen baten, zuen semea, zuen alaba, etxeko lanekin balin badator, rasterketa bat balin badauke, eta laguntza eskatzen balin badizue, nahi izan ezke eukiko zen ituzkete bideo hauek. Bideo hauek ere bai, eukiko dituzue gela kudeatzaien. Gela kudeatzaien beruntza balin bagoaz, bai, lehenik eta behin hori da. Jungo gea beruntza, bai, hortxe, ez dut ikusten izena, baina kontsultatzeko materiala, bai, kontsultatzeko materialen sartzen bali magia, eukiko ditugu, hau, gela kudeatzailea izango da, ikasle bakoitzak eukiko don gela kudeatzaile bat, webgune moduko bat, nun imeiakin eta bere pasaitzakin sartzen da, lasai ontzaitezte, ze ikaslek hau ezautzen dute, hortaz ez dezue inungo esplikazioik behar ontan nola sartu behartzetan, webgunea irikie da denentzako, orduan, ikaslea sartzen danen, horre eukiko dituzue alde batetik zenbait laburpen, esateako jartzen do zenbaki arruntak eta daukeu laburpena, eta horrez gain ere bai ditugu bideoak. Horrez gain ere bai. Hemen, unai guzti, maizu puntualizazio txiki bat egiten, nik esperientzatiz azkenan ikusteguna da ikasle asko, azterketa garaietan eta, igual klaseko apunteak eta itzaizkile egiten nahiko, nahi dituztela, igual adibide gehiago aurkitu, nahi dituztela, ideia gehiago hartu eta ikuste dugu ohitura joera askotan joateko bideotutorialak eta ikustea. Ni gogoratzen naiz, ni ikasgelan egonean asko jutezian Susi Profen bideoak eta ikustea, eta esaten nun, pues agian daude material batzuk interneten, pues fede honez aurkitza dituztena, baina agian ez diala hainonak, edo ez diala hain egokiak, ez? Orduan pixkat ideia, laburpen da bideoen bitartez da, benetan ondo prestautako baliabideak hemen elkartzea. Bai, ze azken finean askotan ez dituzte beharko baliabide digital guzti hauek, ze beraien kuaderno eukiko dute, eta kuaderno hauetan aurrez bezala ere bai eukiko dute zati txiki bat teoriarena, eta baita eukiko dituzte jarduera ezberdinek. Hau izango litzake zehose extra. Ados? Eta horrez gain ere bai, gela kudeatzaile honetan, errepikatzen dut ikasleen erabiltzailea eta pasaitza dagoen webgune honetan, eukiko dituzue saio guztik. Orduan, gelan saio egiten juten gehan enen, irakasleek nahi izan ezkeo, iriki ingo die beraien gela kudeatzailea ikaslei. Hortaz, lehen egon geha lianak ikusten, berreketen lianak ikusten, hemen ikusi dezakeu, berreketen lianen saio bat. Nun jarduera bezberdinek agertzen dien, teoria ezberdine agertzen den ere bai, teoria bat ikusi ahal izango dugu, eta ikaslek zalantzan bat balin badauke, eta batzuetan gertatzen da, ez da, kuadernoan, edo ez dut apuntatu, edo gaixo egon naiz, edo danadalakoa hementxe dauket, eta hau ikusteko aukera izango luke. Eta azkenik, gela kudeatzailea ikusi dugu, hemen ere bai daude isaiz eta praktikak, eta askotan ere bai, irakaslek aukera eukiko du, emaitzak edo hemen dauden jardueren emaitzak ikustarazteko ikaslei. Hau da, nahi donen ikusi ahal izango dituzte ikaslek, baina irakaslek ez donen nahi, ez. Zertarako, nahi interesatzen zait, guain ikaslek praktikatzea eta ikustea emaitzak zeintzuk dien. Edo beste momentu baten etxerako laf batzuk bialtzen dizket, eta guain diket zait interesatzen, ze bestela etxen kopiatu ingo lituzkete. Eta azkenik, gustatuko litzaieke webgunea bueltatzea, eta hemen webgunen goruntza juten bali, hemen beruntza juten bali pixka jetxin dut, eta horregatik esan den goruntza, eukiko ditugu bideo hauek, gaurriken nahi gehan bideoa, igoko dugu webinarra, igoko dugu webea. Eta zuek webinarra hau ikusi ahal izango dezue. Kasu honetan, zein dago aurreko kurtson ingenu webinarra. Hortaz, bali madaukezue familiartekon bat, ezin izan dona etorri eta errepikatuta ikusi nahi dola, hortxe daukezue. Eta jabukatzen jungo gea, ez da? Hori da, azkenean nik uste laburpen gisa, azkenean informazio desente eman dugu, kasu hontan, batetik itxuste web horrean baliabide guztia, familien atalean, eta bestetik jakitea bakarrik euren seme-alabek dituztela euren plataforman alderdi hauek guztia. Eta hemen simplemente amaitzeko pare bat gauza bat, erantzungo dugu txatean azken momentuan sartuan galdera bat, eta bestetik simplemente nahiko genizuekena eskau da, mesedez QR hau betetzeko. Azkenean, nahi da biok esan dugun bezala, saio hau prestatzeko indeguna galdetu. Azkenean, aurreko urteko mezuak ikusitugu, aurreko urteko zalantza jasoitugu, ikasturtan zehar joan geha guraso ezberdinekin izketan, eta saio hau egiten da, hauen zalantzak, hauen kezka gehienak erantzuteko
alik eta formakuntza egokiena prestatzen, ez da egitasmo dugu, ez hori idatziko digute, bastian zer da erabilgarri nahintzeiena, zer sortun zalantza gehiago gutxio, eta eskertuko nizueke minutu baten ez dizuela gehiago emango, simplemente hau erantzun ahal izatea, bale? Eta simplemente modu askar baten erantzutearren hau, azkenean ideia zein da, algoritmo hau eta iristea beti indegun bezala, bai? Bai, ze galdetzen digute, ikasleren batek zaitasunik balin baditu ulertzeako garaien prozeduran bat, algoritmoren bat, ea zuzenen modu tradizionalen ikasi dezaketen, ez? Edo etxetik behintzet hola jun daitezken inda. Bai, eta hemen azkenean da pisua ematea ulermenai aurkezteko momentuan, azkenean ni beti izate matematika diala nahiko puñetero, eta oinarri batzuk ez badia ongi ulertzen, ondoren pausoak ematea segi izaten. Ez da, simplemente batzutan formula buruz ikasten baitugu, ondorengo kontzeptuat aurkezteko utxunak izate ditugu oinarri batzuk ez ditugulako ondo ulertu. Ez orduan, garrantzitsua da algoritmo horreta iristea efizientzia hartzeko, baino baitxa aurretik oinarriak ongi ulertzea efizientzia horreta iritsi arte. Ez orduan, da mezu bat gaur nahi genuna helarazi gurasoei ustegulako puntu importante bat. Eta kasu honetan, zuk esaten duzun horrekin bateratuz, azken finen, eraikuntza prozesu horretan, bilatuko deuna da, gelan lantzen aidien modu hori mantentzea, baino iritsiko gea modu tradizional hortara. Hortaz, momentu hortan hartuko dute algoritmo tradizional hori. Bitarten, aukera emango diegu, prozesu guzti hauek lantzeko, problemak ebazteko, arrazoitzeko, loturak iteko eta gelan ere bai komunikatzeko aukera ukitzeko. Baina nik eskatuko nieke hor eta uste eneko nerekin hau zaudela, ez aurreatzeko, ez antizipatzeko. Zekero gelan jarraitu behar ditugu zenbait eduki modu batea lantzen, gu antizipatzen balin bagea ikaslea galdutago ibili daiteke. Hala ere, beti ere, olakotan, tutorekin hitzaitea gomendatzen dugu. Hori, eta hau da, ni pixkat komentau nahi nuna ere, edozein zalantza, edozein duda, edozein gauza ukazuela, azkenean zuen irakasle dituzue beti eskuzabalik, baitxa zuzendaritza taldekoak, edo baitxa gurekin daukate harreman zuzena, eguneroko lanketa horretan, edozein zalantza, edozein duda, argitzen laguntzeko. Orduan, printzipioz hemen utziko gu, esan bezala eskertuko genizueke asko kasu honetan, QR hortatik feedbacka ematean minutu utxo baten, eta beste gabe, ez baigu ezer utzi, hemen utziko gu. Bai, beste gabe eskerrak ematea, eta mi esker, eta aurren arte. Hale ba, agur. Aio. Thank you.